hacemos el deslogar de silvestre a la propaganda. Camille Duart artista da, artista bisuala, eta edozein material ezberdinekin lan egitea gustatzen zait. Betidanik oso friki izan naiz, betidanik gauza espezialak edo desberdinak ikustea gustatzen zait. Ni Argentinan jaio nintzen, 2004 etorri nintzen Bilbora, nire familiarekin, eta 5 urtekin ona hemen egon naiz beti. Betidanik teknologia gustatzen zait, eta gustatzen zait teknologia erramienta moduz fusionatzea gauzaekin, normala, eta naturarekin konexio bat egitea gustatu. Quería buscar algo para conectar con la naturaleza, eta eskultura egiten dudana esan dut, behitu igual egin aldut boskarentzako zerbait eta teknologia fusionatuta, bai. Esperientzia desberdina egiteko, eta leku rural batentzat zerbait emoteko eta ikasteko oso ona dela. Alkiza, gustatzen zait jendea oso hurbila da, eta lasaitasuna, eta isiltasuna, eta mendiaren natura partea askoa ere, eta bai, hori.